Hemen gaude parkurra praktikatzen den parke baten auzokide bateri galdeketa bat egiteko asmoz. Jauna, galdera bateri zuri zer iruditzen zaizu hemen parkurrian egiten dian gaztiak? Parkurrian oso gaizki. Ganberra batzu dira denak. Ibiltzen dira hemen parkidadea arboletan da, saltoka eta dana apurten. Ibiltzen dira bat. Kotxe gainean da. Igual zu barruan zara, kotxe gainean da. Terrazetetik ez sartzen dira, eta municipalak eman dira bizua, baina hor segiten dute. Eskerrik asko. Agur! Hemen gaude parkurra praktikatzen duen gazte batekin. Kaixo. Eta zergaitik praktikatzen duzu kirola hau? Kirola hau interesgarria iruditzen zaigu eta gainera oso ondo pasatzen dugu itxasiak. Eta ez duzue uste eta arriskutsua dela jauzizia? Kirol guztia bezala bera arriskua ditu, baina ondiokan ez dugu istripurik euki. Eta lehen gizon batek esan dugu, iruditzea dela hor terrazetan saltoka eta gauzak apurtu dituzuela eta jan askatuta dagoela. Nos behinka ibili gara terrazetan, baina gauzak apurtzen baditugu ez dugu nahi txaitzen, zagu hori gure nahi dugu nahin. Eskerrik asko galdera hori erantzutea gaitik eta hurrengo batera. Bale, zuheri, agur! Agur! Hemen gaude beste auzokide batekin galdera bat ikutxeko. Zer iruditzen zaizu hemen parkean egiten dian parkukalian? Bere ustez nahiko kirol entretenigarri bada, orduan gaztiak ikustia politxeik egiten zen. Eta orduan ez dizute trabarik egiten parkurrian egiten ditzatzen? Ez, nire ustez beraien lekua dute, eta orduan ez badute trabarik egiten, politxeik egiten. Eta zer irudituko ditzaizuk zure seme alabek kirol hau praktikatzea? Beste kirol bat praktikatzea nahiko nuke, baina hau guztuko badu dute, nire ustez ez da txarra. Eskerrik asko galdera hori erantzutea gaitzen eta hurrengo batera. Zuri. Hau izan da gaurko saioa. Agur eta hurrengo astera. Argi dago kolore askotanek iritzia duela modataren artean. Gaurko, amaitu da bizien ere denbora. Ni esker zaudete. Aberazko praktikatzen dut eta... Ez que lio bitxen izan behar. A ber, esango dut. Kaixo, Ander. Hemen gaude. Kaixo, Ander, hemen? Kaixo, Ander. Kaixo, Ander. Kaixo, Ander. Porque telebistan gaude. Kaixo, Ander. Kaixo, Ander, hemen gaude, kalean, parke batetan. Parkurra praktikatzen den parke batetan. Hemen bitatean aitzitza zahar bat ejerzizioa itxet. Encima pone postura de viejo. Venga, a ver, Iván. Elena, venga, es que klase dauzkagu, nik bai. Txoine? Ba.